Azaroaren 11an izandako gertakariaren inguruko adierazpena. Udal tasa eta zergen 2,3ko eguneratzea ezarriko da. Aldi baterako kontratatzeko kulturako teknikariaren nautaketa prozedura. Bizkaiko bertsolari txapelketaren final aurrekoak ospatuko dira Lekiton. Bizkaia Auspoka Bilboko akordeoi orkestra sinfonikoaren ikuskizuna. Lekitoko udal gobernuak irmoki gaitzesten ditu herrian azaroaren 11ako goizaldean 2 lekitarrek jasandako erasoa. Udal gobernua mota guztietako biolentzien kontra agertzen da, eta onartezina eta oso larria da herrian alakori gertatzea. Are gehiago izandako ondorio bortitzekin. Beste behin, emakume batek irain matxistak jasan zituen, hau da, eraso sexista bat oinarri duen gertakari baten aurrean gaude. Udal gobernuak bere elkartasuna eta babesa adierazi nahi die erasoa jasotako emakumeari, eta bere defentsan atera zen gizonezkoari, eta istiluetan egondako zaurituak ahalik eta arinen sendatzea espero du. Azken 4 urteetan igoerarik izan ez duten udal tasa eta zergak gaurkotu egingo dira. Kontsumorako prezioen indizeak 2,3ko igoera izan du, eta hori da hain zuzen tasa hauek eguneratzerakoan kontuan hartu dena. Lekitoko udalaren egoera ekonomikoa oso ona da, baina prest egon behar da hurrengo urteetan izango diren erronkei modu jasangarrian aurre egiteko. Besteak beste, ondasun higiezinen gaineko zerga, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga, zaborren bilketa, kiroldegiko abonuak, hilerriak, merkatuak eta hirigintzako baimenetan ezarriko da igoera hau. Aldiz, kirol ikastaroen tasak eta egun dauden hobari fiskalak mantendu egingo dira. Aipatutako udaltasen eguneratzea urtarrilaren 1etik aurrera ezarriko da. Bestalde, udal langileen soldatak ere eguneratu egingo dira, eta 2018ko soldatak 1,175 igotzea onartu du, atzera eraginezko izaeran ordainduz. Hautaketa prozesua deitzen da, lehiaketa sistema askearen bidez, errelebu lan kontratupean lan egingo duen kulturako teknikaria hautatzeko. Lanpostuaren erantzukizun nagusiak, udalerriko kultura arloko jarduerak sustatzea, programatzea, zuzentzea eta gainbegiratzea izango da. Aurkezteko epea 2018ko azaroaren 23 arte egongo da irekita, hau barne. Informazio gehiago, www.lekeitio.eus webguneko lanpoltsa katalean. Abenduaren 1ean, Bizkaiko bertsolari txapelketaren final aurrekoak izango ditugu Lekiton arratsaldeko 5etatik aurrera. Santi Brouard pilotalekuak goi mailako bertsolariak hartuko ditu. Besteak beste, Ander Elortegi, Arrate Hilaro, Etxaun Lekue, Ibona Juriago Geaskoa, Jone Uria eta Txaber Altube bertsolariak izango ditugu lehian. Lekitokoaren aurretik, beste 2 final aurrekoak berriz eta igorren ospatuko dira, azaroaren 18 eta 25ean urrenez urren. Sarrerak online eskuratu daitezke jada www.bertsosarrerak.eus atarian edota abenduaren 1ean saioa hasi baino ordubete lehenago kiroldegiko txarteldegian. Aurreko ostiralean, Bilboko akordeoi orkestra sinfonikoak jo zuen Lekiton. Nagusiak elkarteak eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatuta eta Lekitoko udalaren laguntzarekin, sartze aktiborako estrategiari lotuta dagoen Bizkaia Auspoka izeneko ikuskizunaz gozatzeko aukera izan zuten ikusgarri zine aretora hurbildu zirenek. Gaur eta hemen sentsazio asko biziko duguz, auspo hauek, hemen ditugunak,
sortuko dituzten oroimen guztiekin. Lehenko da zuzinan, gehienak ez da nahi txuten, da haikenean ikusten amentzen, urtean bidabena, dana desoluzioa eta. Gero ikusten, teatriluak urte banean, jenti eta gero atzanetan, naharek ja ezaguna musika bai, jentiek urte bane oso posak. Amagoia Loroñoren zuzendaritzapean, 14 eta 69 urte bitarteko 30 musikariek konposizio ezberdinak aurkezten zituzten. Besteak beste, fandangoak, zortzikoak, zarzuelak, bals bienarrak edota martxa amerikarrak. Aldi berean, literatura testuak, pertsonaia ezagunen interpretazioak eta publikoaren parte hartzea bultzatu zuten ezustekoak egon ziren. Batzuk animazioan, deina eben, da nik eskarrak emote ontzate. Baina beste batzuk, normalat baten dut, ara juti, da ganera, gizonari utzamu da, moritxua deklara, pues ia noke etxuen daben hori, no? Ikusgarri zine aretoa bete-beteta egon zen eta ikusleak oso pozik agertu ziren bertan bizi zuten musika ikustizunarekin. Azken geltokia. Luis, zure osaba Jonathan naiz. Txabusina daramazu? Kimonoa da. Horma erloiua duen etxea. Magiaz betetako abentura hau, 10 urteko Lewis, Owen Bakaro, mutikoa bere osaba Jonathanen, Jack Black, etxe zar eta misterio txura doanean hasiko da. Osabak sorginkeriazko mundu miresgarri bat erakutsiko dio, eta mundu horrek bizia hartuko du. Bakarrik ezingo duzuen, neuk lagunduko duzuen. Benetako magia nahi erakutsiko dizut. Hola, ¿es usted el señor Joseph Castleman? Sí. Tengo el gran honor y el placer de comunicarle que ha sido usted elegido para recibir el Premio Nobel de Literatura de este año. La buena esposa. Joan Castleman, Glenn Close, emazte ona da, edertasun heldu eta naturalekoa, emakume perfektua. 40 urte daramatza bere ametsak sakrifikatzen, baina Joan bere mugara iritsi da. Bere senarrari literaturaren Nobel saria emateko bezperan, Joanek bere sekreturik gordeena azaleratzea erabakitzen du. ¿Tiene alguna ocupación, señora Castleman? Yo fabrico reyes. No hay nada deshonroso en lo que hacemos. Os lo contaré todo. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur ere hego haizea ibili da, batzuetan nahiko zakar, eta ondorioz temperaturetan eragina izan du, maksimoa 22 graduren bueltan kokatuz. Jendeak ederki aprobetxatu du eguna, eta esan daiteke udatik gertuago gaudela. Baina ez fidatu, hurrengo asterako Siberiatik hotzak etorriko direlako. Epe laburrean joko bera errepikatuko du eguraldiak. Bihar hego ekialdeko haizearekin, temperaturak epeletik jarraituko du kostaldean. Balio altuenak 20 gradu zentigradu ingurukoak izango dira. Zapatuan ildo beretik jarraituko du eguraldiak giro eguzkitsuarekin. Temperaturan ez dugu aldaketa nabarmenik espero, eta hego haizearekin gertatu ohi den bezala, kostaldean 20 gradu zentigraduren bueltan geratuko dira. Domekan goizean giro eguzkitsu eta goi-hodeiak tartekatuko dira, eta hegoaldeko haize zakarrarekin temperaturak ere epel mantenduko dira. Arratsaldean hodeiak ugarituz joango dira eta probabilitate txikia egongo da zertxobait bustitzeko.